Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen alegina batu behar direla, eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa, beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu, eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Enkarguetan hori da polita, eskaintzen dizute gauza bat, zuk ematen duzu eskatu dizutena ustez, baina saiatzen zara beste zerbait ere oso zurea dena proiektu horretan jartzen. Ez bazara benetan enkarguen egikaritzaile ejekutore hutsa badago hori, ez? Eta uste dute enkargua egiten dizunak ere benetan horregatik egiten dizula. Jakinaren gainean, bion artean iritsiko garela leku ezberdin edo eta ustekabeko batera. 14 urterekin bazekien idazle profesionala izan nahi zuela. 19rekin argitaratu zuen bere lehen poema liburua, Kea behelainopean bezala. Ordutik profesional askorekin egin du lan eta era guztietako proiektu profesionaletan parte hartu du. 3 izan da Euskadi Sariaren irabazle eta beste 3 aldiz lortu du Espainiako Kritikaren saria. Idazle moduan gauza asko egin ditu. Gidoiak, eleberriak, poesia liburuak, hainbat proiektu kolaboratibo eta lan sailkaezin batzuk. Zinean, telebistan, literaturan, irratian, proiektu handi eta txikietan, kolektiboetan, zein personalagoetan. Hala ere, egin duen gauza bakarra, idaztea izan da. Beti, modu berberean, profesionaltasunez. 30 urte joan dira, Arantxa Iturbe eta Jaime Otamendirekin Euskadi irratian kolaboratzen hasi zenetik, eta nekez aurki daiteke gaur egun euskal literaturan Arkaitzkano baino idazle profesionalagorik. Etorri hona goizero jeki berria izan bazina bezala, eta kontatu gau hortan egin duzun ametsa. Noski, bezperan idatzitako amets bat izaten zen, baina bazen oso ariketa polita, eta baita ere, beraien Jaime eta Arantxaren kontrastea neukan berehala, eta joan nintzen, ikasten irratiko testu bat ez dela testu idatzi bat, ez dela egunkari bateko testu bat, zeina bardura, ezberdintasun, nola errepikatzeak eta ritmo jakin batean testua irakurtzeak baduen bere garrantzia, eta beste hainbat kontu ez. Nerabezarotik Donostian bizi den arren, Arkaitzkano Lasarte Horian jaio zen 1975ean, eta zuzenbidea ikasi zuen, bere ogibidea idaztea izan den arren. 80ko hamarkadaren hasieran, irratian ametsa kontatu eta idazle izateren ametsa zeukanean, Lubaki bandako kide zen. Norberak etxean idazten zuena ekarri, eta denon artean beste zerbait bihurtzen saiatu. Emanaldiak egiten genituen, han eta hemen, maketa bat grabatu genuen, almanake bat atera genuen Arantzazuko kalendarioaren antzekoa, baina zita literarioekin, hori Joserra Garziaren enkargu bat izan zen, bera garai hartan idazleen elkarteko lehendakaria zen, eta berak enkargatu zigun. Maketa eskuz egin zuten 400 kasete erosi eta grabatuta. Almanakea ere bai, fotokopiak, guraizeak eta aurrera. Bere lehen artefaktu literario jostaria izan zen. Literaturari bizitza emateko, literatura errealitatean modu berritzaile batean sartzeko bere lehen alegina. Literaturak falta du zerbait egunerokoarekin lotuagoa, ez? Eta egutegi bat hori da, egunero gutxienez, baduzu zure dosi literarioa, ez? Pentsa aterako bagenu zer dakit nik, jatetxe txinatarretan atera zituzten gaileta txiki horiek, eta gaileta txiki horietan dauden zitak edo batizinioak euskaraz balira eta literaturarekin lotuak balira, ez? Beti eukigu fantasia hori, ni arrebak eta biok, hori Leireren ideia da, nola zergatik ez, azukarilloen ordez edo txokolatetxoaren ordez, kafe bat hartzen duzunero Euskal Herrian, gaietatxo bat eman, eta gaietatxo horren barruan egon dadila, zita bat, edo euskal poeta baten lerrotxo bat, ez? Eta poeta gustatzen ez bazaizu, intze gaieta daukaz. Hori da. Literatura errealitatera, kalera, gizartera, bizirik dagoen jendearen gana eramateko gogo, bulkada, obsesio hori beti eukidu gure gonbidatuak. Eta alderantziz, errealitatea begiratu eta Arkaitzkanok beti topatu du horren beste maite duen literatura.
Uste hori dela, gure lanaren zatiri politenetako bat hori da, ez? Kalean zehar zoazela, derrepente zerbaitek egiten du horrela, eta esaten duzu, literatura. Ez dakit zer den hori. Edo hau niretzako, edo hau ipuin baten hasiera da, edo hau kuadernora doa, ez? Kalean barrena zoaz, eta bi emakume hizketan ari dira, eta batek esaten dio besteari. Y entonces yo le dije al médico, traigo al niño para que me lo arregle. Eta zuk esaten duzu, hau da. Ez? Ya está, ipuina. Orduan. Eta askotan horrela sortzen dira. Dozena bat hizkuntzatara itzulitako idazlea eta idazle saritua da kano. Ezagunena den bere eleberriarekin, Twistekin, 2012an lortu zuen Euskadi saria, bere bigarrena. Lehena, 2005an etorri zen Belarraren ahoa eleberri laburrarekin. Ordurako bere ipuinek lortuak zituzten Donostia hiria eta Ignacio Aldekoa sariak, eta gazteagotan hainbat aldiz irabazi zuen Urruzuno literatur lehiaketa. Fakirraren ahotsak, bere azken nobelak, 111 akademiako irakurleen eta Espainiako kritikaren sariak lortu ditu. Kanuren literaturak izen ona dauka beraz kritikoen eta irakurleen artean. Baina hori ez gain, baditu idazle baten beharrean zegoen jendearekin enkarguz egindako hainbat proiektu, eta hoiekin asko ikasi duela dio. Zu zeure kaxa iritsiko ez zinateken lekuetara iristen zarela horrela, ez? Hau da, pixka bat, zure buruari araua jarri diezaizkiokezu zuk bakarrik zure etxean, lan bat egiteko orduan, ez? Zateko, bueno, egingo poema liburua soneto formatuan, ados, araua jarrita dago. Baina beste norbait jartzen dizunean araua, bueno, azkenean, beste norbait horrekin afinidade bat baldin badago, ez baldin bada erabate arrotza edo zaizun enkargu bat, beti zure burua estutu iristen zara leku nire ustez interesgarri batera. Egia da, enkarguen segida bat bihurtzen bada zure lana, iristen dena momentu bat baita ere, olako ansiedade bat sortzen dena, eta zuk berez fabrikatik kontatu nahi zenuen hori berreskuratzeko gogoa pizten dena, ez? Oreka hori bilatzea da nire ustez kontua. Bai, malgutu egiten da burua maila batean, ez? Bai. Azkenean zure obsesioa besteena obsesioekin kutsatu eta obsesio berri eta zabalago bat, eta berbada sanoago edo bat sortu dezakezu, ez? Laboral kutxan sarri esaten dugu badagoela beste modu bat, taldelanean eta kooperazioan oinarritutako beste modu bat. Eta geuk ere uste dugu sanoagoa izan daitekela. Horrek ez du esan nahi, jakina, tarteka ez daudenik norberak bakarrik egin beharreko lanak, baina hoiek ere behar izaten dute sarretan talde ahaleginen bat. Liburuak esate baterako ez dira kontakizuna idatzi duen personalenak soilik. Idazleon lana badirudi novelista baten lana bakartia dela eta bada, baina behin novela entregatzen duzularik prozesua hasi besterik ez da egin, komatxo artean. Hor badago zuzentzaile bat, badago editore bat, badago maketatzaile bat, badago norbait erabakitzen duena lerro arteko tamaina, badago norbait papera aukeratzen duena, badago imprentero bat, banatzaile badago, hor badago jendeak ikusten ez dituen hainbat ofizio daude liburu baten atzean. Jendeak liburu bat ikusten du eta pentsatzen du egilearen baitan. Bai, egilea hor dago, baina badaude beste 9 edo 10 pertsona gutxienez, ez? Sorkuntza artistikoan parte hartzen duten guztien lana ikustaraztea eta aitortzea errebindikatzen du kanok ahal den guztietan. Bere izena berriz, gero eta gehiago gustatzen zaio lehen lerroan ez egotea, edo are ikusezina izatea. Hoie dira bisibilidadearen kontrakoa, hau da, invisibilidadea. Bai, gaur bizigara ikusgarritasunaren gizartea, baina ni benetan erakartzen dauena ikusezintasuna da. Ikusezintasuna ez zure burua, zure obra, zure lana gutxietxia edo baztertua edo ez konsideratua izan delako, baizik eta egiten duzun horrek duelako relevantzia gehiago zuk baino, eta relevantzia hori radarraren azpian mugitzen den zerbait delako. Proiektu hoietako bat, agian bere karrerako bitxiena sukaldaritza liburu bada. Edo bestiario bat, edo fikziozko lan bat, edo guzti hori. 2006an, Antoni Luis Aduriz sukaldariaren Mugaritz jatetxeko plateretako haragi eta arrainak fikziozko piztiak zirela imaginatu zuten, Adurizek berak eta Santos Beregaina artistak. Pizti horiek marrastu egin zituen Jose Belmonte ilustradoreak eta haiei buruzko ipuinak idatzi zituen Arkaitzkanok, Bestiarium Gastronomicae liburuan. Horrekin aski ez, eta lana Adurizekin aurkeztu zutenean okurritu zitzaien esatea
ipuin horiek ez zituela Arkaitzkanok idatzi. Ipuin hauek esan dezagun egia ez ditu Arkaitzek idatzi, ze ipuin hauek badakigu topatu ditugula Mugaritzeko inguruetan zegoen baserria abandonatu bateko ganbara batean, eta berez idatzi zituela Gyula Madaras izeneko antropologo hungariar batek. Eta ze deskubrimendu handia Gyula Madaras. Hombre. Euskal lurretan barrena. Humboldt Izan balitz. ziteke hori da Humboldt balitz bezala, ez? Orduan, horrela aurkeztu genuen, ezta? Gyula Madarasen liburu bat, liburu hori ni horra agertzen itzen itzultzaile bezala. Hau da, bazegoen itzultzaile bat Hungariera gaztelania, eta ni gaztelania euskara. Eta orduan, Hau zan, edo kazetariak erotzeko edo liuratzeko egindako esperimentu bat. aurkeztu genuen liburu bat, esanez liburu horretako piztietan oinarrituta Andonik egin zituela urte horretako platerak. Horan, ja, zirkulo guztia osatzen zen. Eta erakusketa bat egin zen, Koldo Mitxelenan, nun vitrina batean jartzen genuen esku izkribu bat Hungariarrez jakina, non truko guztia kontatzen genuen. Hungariarrez jakina. Hungariarrez jakina. Orain, egia zer zen Hungariarrez jarrita zegoen erakusketa sarreran. Zuk Hungariera ez badakizu, ez da nire errua. Esan nahi dut, Baina nork ez daki gaur egun ja Hungariera. pixkate igo behar da gure kultur. Bai. Erramukoroen zainez garaino ez egon, baina zerran guri zer den txarreta zerron. Estatuak eskalentzat bakarrizketa, ez urretara gizkoa da gure festa. Ondondoratua txarto oratua, azturak badakizen den gure autua. Gaua putzua bada ezin naiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Aire garbia purra zigarroaren gea. Petiren kantu honetako letran, poesian, narratioan, Arkaitzkanok idazteko estilo propioa du. Identifikagarria, guztiz, eta era berean apur bat ikusezina. Bikaintasunaren azken froga alegina ez nabaritzea baita. Teknikoki abila, oso elegantea, prosa karismatikoa dauka Kanok, eta era askotako artistekin lan egitea erraztu dion sentiberatasun artistikoa. 2016an adibidez, Itzal zaunka egin zuen, Jesus Mari Lopetegi musikoarekin eta Antxon Olariaga ilustradorearekin. Olariagaren marrazkietatik istorio bat ateratzea zen erronka. Marrazki horietan, txakur bat agertzen zen, txakur suizida bat. Jarri genituen arau batzuk, eta arau horietako bat zen, bi irudi amaitu gabe zeuden, eta berak kuadro batean jarri zuen nik nahi nuena marrazteko aukera. Hau da irudia, baina prerrogatiba bezala, zuk eskadi ezadakezu hemen margotzeko zure historiari ondo doakion zerbait. Eta gero konprometitzen zen nahi izan eskero historia borobiltzeko beste bi irudi ekstra egitera. Arau horiekin nik idatzi nuen testua, eta sortu zen libura. Eta gero musika. Gero musika, Jesus Mari Lopetegiri eman genion enkargua, horrek iradokitzen zizkion kantuak egiteko. Ez daukate zerikusi zuzena kantuek diskoarekin, baizik eta badira bizkat diskoaren edapen bat edo ez. Eta egia da, dela beste proiektu bat radarraren azpikoa, ze, klaro, oso gutxi saldu zen liburu hori, ikusezina izan zen, kasu honetan ez hain zeintzu baikorrean, baina, klaro, liburu ilustratu bat, txakur suizida bati buruzkoa, existentzialista, horrela saltzeko bezain burugabeak izan ginen, prensaurrekoan bertan badakizu ez dela bestseller bat izango. Zaldi bat da denbora trosta eta hauen betikotz estu larri edo estu hartzaile. Zaldi bat muinoetan beltzedo zuri aukeratu
Itzal Soundkan ez ezik beste hainbatetan ere kolaboratu du gure gonbidatuak musikariekin eta musika taldeekin. Melodientzako letrak proposatuz edo melodiei letrak jarriz. Igor Kalzadarekin hasi zen aspaldi lan horretan, lan konplikatu horretan. Hor badago ikasketa prozesu bat eta izatea, kantuaren ezaugarria zeintzu dira, hor hasi nintzen pixkate ikusten da. Jarraitzen dute pentsatzen letragile nahiko ertaintza daukan nire burua, hau da, oraindikan letraren arima eskapatzen zait. Osea, oso zaila da kantu letra biribil bat egitea, edo ez dakite Martin Larralde. Melodia eta hitza elkar hartuta doa zena, baina maila atomikoan. Ezin dute betirako elkarrekin daude, ezin dute bereizi. Hori lortzea oso komplikatua, ematen duen baino komplikatua, azkenean 150 marriz dauzkazu, edo gutxiago, eta horre bazten da dena, eta hor alkimia oso berezia, eta ondo ateratzen denean auskortasun hortan, ederra. Japonieraz banekin, ez nintzateke manikin, tokitan dago eta neska mutil jeikin. Manekineko katua dago bezo altxatua, atorka ibili dabil eskua askatua. Manekineko bihurri, gure ondora etorri, kenduko dizkion elkarri, bizpairu zorri, ai, manekineko nekatu, besoak gorantz altxatu, zugazkeratzean nahi baduzun, begi bat liskatu. Musego, Oskorri, Sorkun, Kensazpi, era askotako musikariekin egin du lan Kanok eta era askotako diskoetan. Hala ere, harritu zen Petxi, gitarra jolen nafarrak esan zionean, hartu nahi zituela Noam Chomskyren ustez manipulazio politikorako erabiltzen diren 10 estrategia nagusiak eta bakoitzarekin kantu bat egin nahi zuela disko bat osatu arte. Petxi da esan zidana, haizu, manipulazio estrategiak, hemen Chomskyren dekalogo hau dago, eta nik zain, Petxi, Chomskyrekin ostras, proiektu hau puro rock and roll. Ezinezkoa da, beraz, bai, noski egingo dugula. Eta gauza bera izan zen, destilazio prozesu bat, eta hartu destilazio prozesu bat egitea, eta hartu ideologiaz jositako, blaitutako 10 puntu, eta horiek kantagarri egin. Orduan, oso ondo pasa nuen, lanaren zati handi bat eginda zegoen. Zer kontatu nahi genuen, Chomskyrekin ados geunden. Beraz, gure lan bakarra zen hori euskaraz modu literario simboliko eta jostari batean kontatzea. Horrela jardun genuen, eta proiektua izugarri ondo geratu zen Petxiren lanari esker. Berez nikor egin nuen medium lana, etzen horren komplikatua izan. Hipodromo isila, kalea bera bada, zaldunik gabeko brida hau, norena da. Zeri egin aurre, nori eman bizkarra, atzera ez begiratu, gaindi ezazu langa. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Enkarguz egindako lan zailka ezin, maiz kooperatiboen zerrenda luzea dauka Kanok. Hor daude, besteak beste, Jose Rasenperena musikoarekin eta Dora Salazar artistarekin egindako Cuentos para adultos, halako katalogo artefaktu almanake surrealista bat, o Luna, Santos Bregañarekin batera egin zuen porzelanazko liburu bat, Kintsugi, Goiener, energia banatzaileak eskatutako ipuin utopikoa,
Gararekin publikatutako Izosteko adina, novela distopikoa, eta Fermin Muguruzak proposatu zionean, inoiz ez zela egingo pentsatu zuen pelikula eta komikia, Black is Beltza. Bai, hori oso bitxia izan zen, Ferminek zeukan folio bat zeukan, eta folio horretan zegoen albiste bat, da nola Iruñako erraldoiei ez diete utzi New Yorken desfilatzen 1978 zazpi, garren urtean. Orduan, hemendik abiatuta, egin behar dugu pelikula bat. Eta orduan hor lana izan zen, pues akordeoia desplegatzea. Eta gero lana izan zen, akordeoia istea. Fermin hain volkanikoa da, zaila baita gidoi paper sorta baten gainean jartzea, bera buruan daukan guztia. Eta orduan nire lana hori izan zen, iaia vulkanologoarena, gehiago gidoilariarena baino. Bueno, lehenbizi atera zen komikia, Jorge Alderetek egin zuena, eta gero pelikula, pelikulan ja gidoilari gehiago ere baziren, baina eta orain jarraitzen du prozesuak, etorriko da laizter bigarren zatia, Ainhoa, Black is Beltza 2, eta Black is Beltza 2 horretan, baita ere, aurrekoan bezalaxe, prozesuaren lehen zatien lagundu diot, eta gero Isa Campo gidoilaria sartu da, eta Susana Martin marrazkilaria etorriko da komikia egitera, orduan baita ere beste. Eta komiki esan zen, pelikula aurreko lana, berak pelikula esan hasieran buruan zeukana. Bai, ni konbentzitu nuen komikia egiteko, ze ni beretan uste nuen pelikula etzela egingo. Ez nuen posible ikusten. Gero konturatu nintzen, Fermin tartean badago ezin dela pentsatu zerbait ez denik egingo. Bera oso seguru zegoen, ziren, Fermin oso ongi, baina zergatik ez dugu ez bada komikia egiten, eta gero, pelikula egiten bada ondo, eta bestela komikia dukagu. Eta bezan zuen, vale, komikia egingo dugu, baina pelikula ere bai. Eta orduan egin genuen komikia, eta gero filma animatua, ez? Eta orain filma animatua egin zuenean esan zuen, baina orain nik uste dut badaki dala, gehiago dakit filma animatuak nola egiten diren, beraz egingo dugu bigarren zatia. Eta esan nion, ja nintzen ausartu esatera ezinezkoa zela, orduan aurrera doa, eta nahiko aurreratua dago proiektua. Elkarlanerako gogoa galdu ez duen seinale bere azken proiektua. Teatroan lanean aritu da Simun eta Manex Fuchs anaiekin oso modu berezian. Ez naiz idazten ari obra bat haientzat, baizik haiekin idazten ari naiz. Orduan horrek esan nahi du pauta batzuk ematen direla, gidoilaria pentsatzen dituela egoera batzuk, baina gero askotan improvisatzen dela oholtza gainean. Hori dena grabatu egiten da bideoz, ensaioa grabatzen dira, eta grabatutako hori berrikusi, eta berriro hasten da prozesua. Berriro idazketa prozesu bat, eszena bat proposatu, behar bada oraingoan dialogatu xeagoa, haiekin ensaiatu, eta buelta. Eta joan etorri horiekin, iritsiko da momentu bat, non ja, esango du norbaitek, 2 aste falta dira estrenatzeko, eta hau da eman duguna, eta hori izango da antzeslana, ez? Beste lan batzuk ere egin ditu teatrorako, azkena, Sisiforen paperak, egunkaria auzoan oinarratutako antzeslan gogoangarria. Itxiera baten kontrako kronika, hasiera baten aldeko aldarri bihurtu zuen Kanok. Harria mendian gora, behin eta berriz eraman behar zuen Sisiforen mitoa, modu positiboan berinterpretatuz. Ja, egia da, inoiz horrela pentsatu, baina igual zer ikusia dauka lehen aipatzen izunarekin. Azkenean, ensaioaren edertasuna gorestea da. Hau da, gaur ensaiatu dugu, gustatu zaigu, bai, baina hobeto egin dezakegu, bihar berriro, beste bat, eta beti dira ezberdinak, ez? Eta atzokoa memorian dago, baina memoria ere trampatia da, eta berriro. Igual hori da, ez? Rafa Berrioren kantu horretako letra bezala, esaten duenan, sentitzen du nire bizitza hau bizi izan dudana simulakro bat balitz bezala, sekula egingo ez den funtzio baten saiakeratan ari banintz bezala, gero etorriko den beste bizitza baten funtzioan parte hartzekotan ensaiatzen ari bagina bezala, baina gero ez dago besterik. Egongo dira idazle batzuk, sortzaile batzuk, nahiago izango dutenak proiektuak hasi eta buka libertate artistiko osoarekin egin. Eta erarrotako proiektuak ere behar izaten dira, baina taldekideekin, arau batzuk ezarreta lan egiteak, jolasaren libertatea dakar gogora. Aurrek ere, arauekin jolasten baitute. Hori dela guztiaren ernamuina hori da, ez? Ume batek arau batzuen arabera jolas bat, ume talde batek jolasten badu,
harrapatzen zaitu danean kartzelara zoaz, ados. Hori da araua. Harrapatzen zaitut, kartzelara zoaz. Harrapatzen zaitut, kartzelara zoaz. Eta momentu batean, norbaiti okurritzen zaio, klis-klas, etxean nago. Eta orduan beste umea geratzen da, ostras, transgresioa. Araua aldatu da. Orain arau berri badago. Arau bat, etxe bat dago. Bale. Eta hori da jolasaren seriotasuna. Eta hori da guztiaren jatorria. Arau batzuk, arau horren transgresioa, onartzea transgresio hori edo ez, eta hurrengo ensaiora. Bokazio goiztiarra, ofizio eta bizitza osorako pasio bihurtu dukanok. Sortzea, ibiltzea, egitea, idaztea. Zorion hori bilatzea hobetsi du bere karreran, ahalik eta modu profesionalenean jogatuz, baina azken emaitzaren garrantzia erlatibizatuz. Azken baten, hutsegiteak ezinbestekoak dira, eta txalorik ez mesedez, saiakera idatzi zuen idazleak ondo dakienez, kanpotik datozen sariak eta aitortzak ez dira hain importanteak. Idazteak zoriontsu egiten duelako darkaitzkano idazle, eta zorioneko idazlea da. Ramon Saizar Bitoriak euskarazko lehen novela modernoaren tituluan jarri zuen bezala, beretzat, zorion hori egunero hasten delako.